Beste behin ere, indarkeria patriarkala gure komunitatean bertan jotzen gaitu. Gogoraraziz, ez diela gertakari solatuak. Baizik eta emakumeen desberdintasuna, kontrola eta deshumanizazioa legitimizatzen duen sistema baten adierazpen muturrenetakoa. Indarkeria matxistak ez dira kontu pribatu bat, ez arazo isolatu bat ere, bizitza kostatzen jarraitzen duen errealitate estruktural bat baizik. Horregatik, komunikatu hau ez da salaketa hutsa, erantzunkizun politiko, instituzional eta soziala eskatzea baizik. Ez dugu isiltasun minutu utzik nahi, baliabideak, koordinazioa, prestakuntza, etxebizitza, arreta duina eta erantzunkizun feminista nahi ditugu. Irmo salatzen dugu krimen hori eta erantzun argia eta konprometitua eskatzen diegu erakundei. Biktimei aurrea hartzeko eta arreta emateko baliabide nahikoak, hezkuntza feminista eta indarkeria matxisten aurkako politika eraginkorrak era guztietan. Basauriko bizilagunei, kolektiboi eta gizarte mugimenduei dei egiten diegu kalera ateratzeko, ahots altxatzeko eta erakusteko beldur matxistaren aurrean amoruz, antolakuntzaz eta borroka feministaz erantzungo dugula. Frente al terrorismo machista, organización feminista. Gora borroka feminista!